eta gaznatzeko hartzen zuten esnea, merkatuaren legearen arabera ordaintzea tokatzen zitzaien enpresei. Nola egin bestela? Aterabide bakuna zen, pentsamenduaren irudikoa. Gauez, ibiltzean nioen marmarka, lege mota hori guztiei pairatzen genuela, gorputzak eta begitarteak erasiaz eta larderiaz zimurdikatzen zizkigunean lanetik kanpo etxeetan egotera behartzen gintuelarik, ekonomia alderdikoi usaineko klaseak jasatzen, txasal eta okrent andereen espain lizunetarik, emankizun bakoitza gure bizitzen antzera. Kompetizio eta errentagarritasun iturri bihurtua zenean. Abenduan, esnetegien okupazioekin batera, justuki oso irati sormarkaren erreklama ikus genezakeen telebistan. Pirinioetako goiztiriko argi zirrintak urdin zoargi, ardiak lerro-lerro bortu marretan gora, hartzaina buru, zakurra aldamenean sotilki zanpaka, oldarra abest batzaren kanta erraldoi lagun, hartzainbera zen naski, trakatik ezagun, une honetan hiriko esnetegiaren trabatzen zebilela. Nire amets estragaz natarra.